Kaixo, atasa honetan eskatzen digute ebaluazio tresna bat sortzeko adimen artifizialari laguntzaz, bai? Atasa honen helburua da ebaluazio tresna hori sortu eta sortze lan horretan erakustea nola sortzen den beste irakasle batzuei. Horretarako egingo duguna da hemen Googleko bilatzailean Quizzes jarri eta hemen quizzes.com honetan sartuta erabiliko dut baliabide hau ebaluazio tresna hori sortzeko. Hemen tresna berri bat sortzeko kreareri emango diogu eta hautatuko dugu kasu honetan ze motatako tresna behar dugun. Kasu honetan ebaluazion, bai? Baina adimen artifizialaren laguntzarekin sortzea nahi dugunez, 3 aukera hauetatik erdikoa, generar konia, hautatuko dugu, bai? Kasu honetan nik nahi dudana da goi mailako zikloan, diseinu fabrikazio mekanikoko zikloan gaude, matriz egintza moduluaren barruan eta kurso hasikeran kontekstualizazio bat ikasleri kontekstualizatzeko teoria pixka bat ematen zaie eta izaten dugun trabetariko bat izaten da ikaslei zaiela horren beste gustatzen teoria hori lantzea. Beraz, saiatzen gara material ikusgarriak eta irisgarriak sortzen, baina hala eta nahi dugu ziurtatu lantzen dauela material hori. Bai? Horretarako jarraitu nahi dudan prozedura da artxibo bat igon eta artxibo hori landu duten ziurtatzeko galdera sorta bat sortu eta ebaluatu. Horretarako egingo dudana da artxibo hori importatu hauxe adibidez. PDF-an dagoen aurkezpen bat da eta material hau irakurri behar dute eta irakurri dutela ziurtatzeko galdera sorta bat eskatuko diot. Egin behar dudana da pixkat galdera sorta horren nondinorakoak pixkat azaldu, ez? Hizkuntza izan alda, bai? Kasu honetan gazteleraz, galderako burua hautatu, bai? Ze motatako materia dan, kasu honetan diseinua, ze mailatara zuzenduta dijoan, bai? Vale? Hemen formación profesional jarriko dugu, bai? Eta profundidad de conocimiento. Kasu honetan, 3. Maila eskatuko dugu. Eta hurrengo egingo duguna da, sortu azterketa hori. Eta emaitza hori itxaron. Pausua zein izango litzateke, pixkat berak eman didan emaitza hau, bai, denporatxo bat itxaron ondoren, nik tuneatu, nolabait esatearrean konfiguratu neure gustora. Lehenik eta bain egingo dudana da, baieztatu berak ematen dituen erantzunak zuzen dauden edo ez, bai, kasu honetan badirudi baietz, bai, lehenengo galdera, bigarren galdera, ¿qué tipo de estampación se menciona como en un proceso de alta resistencia? Pues estampación en caliente, bai, ¿qué se entiende por un troquel según el texto? Un conjunto de herramientas para transformar chapa metálica. Beraz, hemen egin beharko genukena da, pixkat, konfiguratu guk nahi dugun galdetegi mota hau, bai? Ze abantaila ikusten diot nik mota honetako lanabesak erabiltzea eta batez be adimen artifizialarekin mota honetako tresnak sortzea, uste dut irakasle hori eta niri bereziki asko errazten didala gai teorikoak lantzerako orduan ikasleak etapa desberdinak
pasatu ditzan, hau da, irakurketa desberdinak egin dituela ziurtatzen dit, zergaitik, nolabaiteko irakurketa bakoitzaren ostean ebaluazio azkar bat egiten diodalako, eta hurrengo irakurketa egiteko aurrez aldetik olako ebaluazioak gainditu behar dituela eskatzen diegulako, bai? Galderak zerotik hastea baino denbora gutxiago eramaten digu irakasleoi, eta usteot hori dela abantailetako bat. Beste abantail bat da, ikaslea berak ere mota honetako galdetegiak egiteko erraztasunak dituela, era digital batean egiten delako, berehala egin aldirelako, modu asinkronoan ere egiteko posibilitatea izan dezakegulako, eta beste abantail bat, mota honetako galdetegiak joku ere bihurtu alditugula, eta klasean ere danon artean egiteko posibilitatea ematen digutena. Horrek dira nik ikusten dizkidoan abantailak nagusiki. Batez ere, irakasleon lana denbora aldetik asko aurrezten digutela, eta hor da niretzako abantail nagusia. Pixkat aurrera jarraituz, behin galdetegia hemen ikusten denez, nahi dugun moduan konfiguratu genezake, publikatzen da, eta hemen aukera desberdinak agertzen dira, ez? Berriz editatu genezake, gorde, partekatu, kalkulu horri bat bezala esportatu, baita ere, aurrei bizta bat ikusi nola geratzen den guk ikusteko, asignatu ere egin genezake, zein gelari, gure gelari nola asignatu, bai Classroometik edo bai beste Teamsetik edo ikasle jakin batzuekin ere partekatu genezake, noiz hasten den eta noiz bukatzen den ere konfiguratu genezake, eta hainbat gauza, Zer gehiago? Bueno, hemen ikusten ditugu gure galderak, 10 galderak, hasi ere egin gaitezke frogatzen. Horretarako hau joko moduan izango litzateke, partekatzen dugu beste dispositibo baten esteka hau edo kodigo hau partekatuz, egin genezake lehiaketa antzeko bat, baita ere, beste aukera bat da, kalkulu horri bezala esportatzea, eta hau, ikasleekin partekatzea. Hau da, aukera desberdinak ematen dizkigu tresna honek ebaluazio mota desberdinak egiteko, formalagoak, informalagoak, aukera desberdinak ematen dizkigu, eta alderdi horretik uste dut nahiko erabilgarria eta bentajoso dela. Beste alde batetik, Quizzes tresna honekin pixkat adimen artifizialaren erabilera beste variedade bat ikusteko, edo beste erabilera mota bat ikusteko ebaluazio tresnak sortzerakoan daukagu hementxe, ez? Lehen bezala, ebaluazioan sartzen gara, generar con IA, baina lehen dokumentu erabili dugun tokian orain test prompt azala erabili ezkero, guk hemen egin genezakena da gaiari buruzko zein gai ebaluatu nahi dugun idatzi, adibidez nik jarriko dut diseño y construcción de troqueles. Zenbat galdera, ze arlotakoa dan, zein zuzenduta dagoen, lehen bezala, eta kontinuar ere ematen diot. Eta ingo dudana da, berek ematen dizkitan proposamenak ikusi. Adibidez hemen, jarri aldot, materiales para troqueles. Da, generar examen.
añade un tema o una sugerencia o pega tu extracto aquí. Jarriko dut hemen tipos o hori da ez. Hemen agertzen zaigu que es un troquel y para qué se utiliza, cuáles son los materiales más comunes para fabricar troqueles, eta hemen jartzen dizkigu berak proposatutako galderak, erantzunak, bai? Vale? Eta lehen azaldu dudan prozedura berbera jarraituz, egin genezake ikasleak gai honetan ebaluatzeko beste mota batek, edo beste bidea jarraituz, beste ebaluazio tresna bat, bai? Vale? Eta gogoratzearen, tresna honek eskaintzen dizkidan abantaiak direla, azkartasuna, gaiak era dinamikoagoan lantzeko posibilitatea, zuzenketak egiterakoan ere berehala egiten dituela, beraz pixkat berak proposatzen duena berrikusi eskero, abantaiak uste dut nabarmenak direla lanabez edo erraminta honen erabilerarekiko. Bai? Gero, kontutan izan behar da, hemen, atzera joan ezkero, hemen bibliotekan gordetzen ditudan ebaluazio lanak, kopuru mugatu bat dutela, honek tresna honen daukagun lizentziamentua oinarrizkoa delako, eta desabantailen bat aipatzekotan hauxe izango litzateke. Espero honekin nahikoa izatea zuentzako burutu dudan azalpena, eta espero dut baita ere zuek norbaitek matriz egintza lantzen duen irakasleren batek irakaslearentzako guzti hau baliogarria izatea.